aurten hiri tokatzen zakea, Matia? Zer, atestiboa? Ah, claro. Claro. Bufferian gaude. Nien txok, pasaron a Ferillan. Zorutan zan? Goizuko lautan. Eh? Hombre! Gero gazti, jaiki berko gote. Jaiki berko, baino, sortzi alan magarri berko. Asko da jaiki nauni, goizuko ordu bitan, lautan da, Juteko, Bai, bai, jaiki berko, Tambure, bai. Beti zeitan, eta egon bidez. Tarri holan, ha? Ez tek pasatzen, Ja. Asi eske... Apunta! Hemen zera gehiago izatek, jende gehiago partizipatzen, da testio gehiago pasa, da jiji jaja, da kamaren nigo atzen, hau galbizturren gauen, etze izek garaitan, aste santu batzutan, no, izan nuen, i, han aldapan behera, i, baino, radarra egon baliz, multa jartzeko velozia, ema, xa, itxon, Daniel, eske urtean, korrika ingo dugun, egun bakarra da. Bai, bai. Zer bat iranduko dugu? Ba, nik oso gutxi. Nikola eskinen aino taberna arte eta gero saratu arte. Hombre, igual bilabesako parada arte, edo? Hau, eta gero itzuli. Hau, etxe, bai. Oso politxan, oso importantia da, euskara sustatu eta eventua eta dena baino. Garantzitsuena parte hartzea. Hori xa. Bilbora goaz, Bilbon delako, nor dago Izaskun Moiano. Izaskun Moiano, bai. Korrikaren arira, Izaskun, korrika hasi zara dagoeneko? Arratsaldeon bikote, ala da bai, korrika hasi gara dagoeneko. Korrika egixe zan da, geruten jargesioak ipatzen. Jarrasko daka eta herri asko bultzatzen da, eta herri asko mobilizatzen da. Nik uste zaiak, gainean zaiak eta izatik jugu, da bukatzen tokein da egitaldi, eta aurten gainean Donostin izango jugu, eta... Asierra Mondo, hogeita bigarren korrikako arduraduna, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Zen modu? Ondo, baina tximeleta batzuk zabelean, urduritasuna, amurriera heltzeko gogoa, amurrio nazteko gogoa. Amurriotik, no? Amurriotik edo dira. Bai. Egon, pixkat, nik ekarrik uskitzuet, azkeneko zeak. Zer gara maitu? Aurtengo kilometroak inoiz baino harinago erosi dira. Ba, esango nuke baietze, pasaren astean oso gutxi geratzen ziren, beraz pentsatzen dute pasaren astean geratzen ziren 60 kilometro horiek ja agorturik egongo direla beteta. Bai, bide gutxitxo, Euskal Herri duzen? Ba. Kilometro falta? Kabillo ezin da. Jode. Behi, emarkako nuke tramo bat takoiekin. Si, bueno. Tramo travestia. Si, bueno. Eta denak horrela. Eko petuak? Egon bizka, hori 2015 gua, pili, hori zirrizko atea. Nola? Beha jazteo 2015. Kobo lo puta. 19. Zizten naizea. 2015 numerua da, eta. Numerua da. Zenbat lekuko aldaketa aurreikusten dituzu, Aurreikusten ditugu 2005 lekuko aldaketa. Orduan badira, ez? 2005 eragile ezberdinek parte hartuko dute korrikan, eta hori asko da. Kemendu guztiak eraman nahi zuela hori, eskolako... Bai, guztiak eraman nahi zuten. Kilometroan? Eta egiten genuen beti zozketa, baina inoiz ez zaitokatu. Ni borratzen nintzen zozketatik. Zeba. Ez que gainik korrika ditut, oso gaizki. Bueno. Digo, boa. Fijo erortzen naizela. Egiten dola hemen, ridikulo oso. Fijo, orduan, isa favorez nidez. Nego isa ilusekia jatena da ikustia jetea zela motiua eta gara, gara izatea atxio egin txiko. Ne bat ez bibartzen gote, ez publiko goa ikustu, gana ilusio horrek ikustak egizau. Ez nago bate prestu. Igual nik betezke egun hauetako baten korrika egitera. Praktikatzeko. Praktikatzeko ze? Agero korrikarako. Baina nik korrikan ez da korriken gura. Noia pasiuan. Ez. Minaz ika. Korrika da korrika. Hemen dator pasiu. Jake aitzak isarakaten anki ez dakatela ondo, oan etxe txikin ez da aztu. Baina aztu batzuk hauretzen behu? A ber, aztu gainelek egea, jura, aztu egipiniko iso korrikako zea. Aztuko txaua. Ni naso, aztutan neure motorrakin. Bueno, zu motorri da ni aztu gainean. Eta pankartiek egun guabixok. Korrika! Tipitapa, korrika!